patroia eraiki. Prisma zuzenaren oinarria 3 cm, 4 cm eta 5 cm aldeetako irukia da. Bere altuera 2 cm da. Prisma horren patroia eraiki. Horra zer den patroia. Irudikatu, idikitzen dugula prisma, lore bat bezala. Genuen astepenen beraz, 5 aurpegi eta idekitzean ere atxemango ditugu gure 5 aurpegiak. Gorriz, 2 oinarriak eta gero saetxeko aurpegiak. Beraz, hasiko dugu marrazten oinarria. Neurriak kontutan hartuz. 2 cm, 4 cm, 5 cm. Egiazko neurritan da. Gero, saetxeko aurpegi bat, lauki zuzen bat. Bere zabalera izango da prismaren altuera. Gero, aurpegi horren medianarekiko erikiko dugu lehen oinarriaren simetrikoa. Ondotik gelditzen zaigu guai erekitzen, 2 saetxeko aurpegiak, lauki zuzenak direnak. Kasu kontutan hartu behar dugu, oinarriaren neurriak, hemen izarra eta gero borobiladun luzera, horra bat ditugu gure lau aurpegi. Perspektiba kabalera eraiki. Prisma zuzenaren oinarria 3 cm, 4 cm eta 5 cm aldeetako irukia da. Bere altura 2 cm da. Prisma horren perspektiba kabalera eraiki. Orduan, perspektiba marrazteko hasiko dugu oinarriarekin. Egiazko neurritan eraikiko dugu oinarria. 3, 4 eta 5 cm errespetatuz. Ondotik, perspektibaren itxura emaiteko iezariak eraikiko ditugu. Dira segmentuak, paraleloak eta neurri berekoak direnak, baina ez dute 2 cm egingo. Baten dugu, nahi dugu neurria. Paraleloak eta neurri berekoak. Eta bukatzen dugu, bigarren oinarriarekin. A, B, C, D, E, F, prisma zuzenaren volumena UB kalkulatu. AB 2 cm, AC 3 cm eta BD 4 cm izanen. Beraz, soluzioa. Volumena kalkulatzeko formula ematen dugu. Oinarriaren azaera bider altuera. Oinarria da iruki hau. Iruki hori da zuzena. Beraz, bere azalera izango da AB bider AC zati bi. Eta biderkatzen dugu beraz azaera hori alturarekin. Altura hemen da BD. UB izango da beraz 2 cm bider 3 cm zati bi bider 4 cm. Simplifikatzen dugu biz eta atxematen dugu ama 2 cm kubiko. Centimetro bider centimetro bider centimetro.